Atxaldeon pilota zaleok, gaurko Segovian gaude, partio oso garrantzitsu batekin, San Fermin Binagako txapelketan, eta, ikusten da frontoi berezia dela, pelotariak hemen behotzen, frontoi bastante bizia, aber nola moldatzen dian bi bikoteak, eta, bero egiten du frontoian, aber nola moldatzen dian bi bikoteak ere bai bero honekin, eta, gaurko partiduan bi bikote, Gorriz Leire Oskoz, 19 urte eta lantzekoa, eta atzean Oiana Orbegozo, Azpeitiarra, eta 51 urte. Eta kontran, Urdin, Jera Iturriaga, Leitzarra, 38 urte, eta gaur Olatzek ezin izan du etorri eta bere ordez Alejandra Perez adituko da, Santo Domingo de la Calzakoa eta 18 urte. Eta, partidu garrantzitsua, hemen irabazten da benak direkto Binakako finalean egongo zen. Final horretan jokatuko dela Uztaiak 10, Labrit pilotalekuan. Eta, galtzen da bena aukera izango du. Oraindik bizi segiko du txapelketan. Bihar ikusikoa zeinen kontra jokatuko da ben, bihar eulaten izango du beste partida. Eta, hemen lau pilotariak behok eta lanak egiten. Eta ikusiko aber nola sartzen dian partida eta aber nola ekiten dioten bere honekin. Eta ikusten da frontoia beteta dugula, jende asko hurbiltzen aria frontoira. Bere egiten da, baina ikusten da hemen jende animau dela. Eta laster hasiko dira pelotaiak, orain beroketa lanak egiten utziko diogu, azkenengo beroketa lanak, eta laster boltaukoa. Hortxe prez lau pilotariak, badaz poliki-poliki. Bikote Gorriz esan du moduan Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo, eta Urdin Jera Iturriaga eta Olatzen ordez Alejandra Perez, eta epaile lanetan Maite Ruiz de Larramendi. Txapa bota, ikusiko ze kolore irtetzen dan. Urdin irten da, Jera hasiko da zakatzen, lehenengo sakea Jerantzat.
abertze pelota aukeratzen duten. Egia esan ikusi da frontoi bizia dela, lurretik biz irtetzen dela pelota, batzutan esan dabe bote arraro egiten debela, eta ikusiko nola moldatzen dian frontoi berri honetara lau pilotariak, nola kiten dioten partidai. Hor Oianak azkenengo pelotak jotzen. Oianak Gerari pasa pilota. Badoa Gera sakera. Gerak sakea, esker pareta, Oianak oso ongi eutxi dio alturakin, Alejandra Eskubiakin, Leirosko sartuko da, atzera, Alejandra eskerrez bikain, Leirek atzera esker pareta hori bilatuz, Alejandrak altura biau oso ongi, Leirek jaitsi pilota, Gerak eharki atzeratu, Oianak ies egindakoa, Oianak altxa, altura ongi bilatuz, Alejandrak atzera, oso ongi eutxi Oianak, Alejandra Eskudekin bikain, Leire sartuka jokuan laguntzeko, eskerreratu, Alejandrak bikain erantzun, Gerak moztu, Leirek zabaldu, baina gehiegi zaldutakoa, bat eta huts, urdinentzat lehenengo tantoa. Hor nik uste Leire oso ondo egiten dela jokaldea ala horre eskarakin ondo zabaltzen dau, baina joaingoan gehiegi ikunzaio eta lehenengo tantoa urdinentzat. Tanto polita sartzeko partiduan, behotzeko, lau pilotariak oso ondo ekin diote partidai, eta bueno, bigan sakea Gera badoa korrikaldi txikian. Gerak sakea, Oianak Gerriak bikain eutxi dio, Alejandra eskerrez altura asko jauta, goa. Egia zan Alejandra bakigu eskerrakin oso ongi moldatzen dela, altura asko bilatzen da dela, eta bueno, nik uste horre altura gehiegi eman diola pilotari eta gora juntzaiola, eta bana markagailuan. Eta bain Gorriak pilota aldaketa egingo dute, ez dakit ze pilota aukeratuko duten, biziagoa, motelagoa, ikusiko. Ematen du pelota biziagoa dela. Badoa Leire sake eitera, bota egin, atzeratu, Alejandra Eskubiakin bikain, altura bilauez, Oianak bikain eutxi, Alejandrak ere bai, Leire sartuka jokoan, atzera eskerpa eta ondo bilauta, Alejandrak eutxi, Eskozek tekada, eta ez dakit hor Gera kejatzen ari da Leire hor molesto egin diola momentu batean, nik uste hor Leire geldi zegoela eta ez da hola keja hundirik, baina bueno. Bita bat, Gorri aurretik, bueno, partida zera nik uste dut ona eman diotela lau pilotariak. Lau pilotariak ondo ematen pelotai, euren jokua egiten,
eta ematen du partida zera bastante txukuna. Leire bada berrio sakea, sake bikaina, eta ona. Sake oso ona, Leirek sake ona dauka, bakigu sakeak inmina asko iten da bela. Hor eskerparetan nik ustote asko kostatzen dela eramatea. Eta oso ondo indako sakea, eskerparetan ondo bidatu eta Alejandra naiz eta eutxi ezin izan da txapa gaina jarri. Eta lehenengo tantoa sakez Leirentzat, 3-1, gorri aurretik. Bada Leire sakeitea. Zazpitik Alejandrak ezin eutxi. Egia esan hemen atzetik asko kostatzen dela gere sake horrek eramatea, azkenean pelotak pixua handia kartzen da, eta bueno, nik uste be sake egin dituan bi sake honen Leirek oso nahi izan dela eskerpareta handiakin. Alejandrak igual hemen azkenengo sake honetan gehiago egin altza, baina ezin izan dau eraman, eta beste sake bat Leirentzat, bigarrena, 4-1, gorriak aurretik. Beste sake hon Leirek, 6-tik Alejandrak eutxi, Leire sartuko da, Jera sartu laguntzea, bikain atzeratu pelota, Oiana 5-tik bikain altura bihau, Alejandrak eutxi, Oianak ere bikain, Alejandrak altura, Jera sartuka jokuan, moztu, bien tartera, Leirek eutxi, Jerak moztu, eutxi Leirek, bikain moztu Leire, Jerak, Leirek eutxi, Jera heldu, atzea Leirek, bikain Alejandra, ona! Eharra tantoa, Leiren eskutik, 5-1, tanto oso polita erakutsi dute lau pilotariak, hortikitaka bizean aurrean, baina Leire ez dago barkatzeko eta bikain mugitu dau tantoetan pelota, eta hor Zabaleti Zabalera, zula handia zeban eta bikain botatako izan da. Leirek oso ondo egiten duen jokaldea da hori, Zabaleti Zabaldea, eta bikain aprobetxatu du, eta lehenengo tantoa dejadaz, eta 5-1, badoazte gorriak aurrea, Leire sakea, Alejandra gatzetik eraman, Leire airez ongi, Jerak moztu, bikain Oiana, Oiana moztu, Jerak ere bai, Leirek eskerrez bikain altura bilagoaz, Alejandrak Zabalea, Leirek eutxi, Jerak atzera, Oianak moztu bikain, Alejandrak txapara. Oso ondo hor Oiana eman meritua, hor bikain moztu dau pelota, bien tartea, eta hor eskerpaetan bakigu asko kostatzen dela gerria sartzea, eta Alejandrak ezin izan dau eraman, eta 6-1, gorriak aurretik. Bueno, gorriak oso ondo ekin diote partidai, egia esan Oiana atzetik oso ondo, Leire aurrean ere bai, urdinak ere euren lan atxukuna egiten, baina gorriak oingoz hobeki hau sartu dira partiduan. Leire sakea, Alejandrak eutxi, Leirek moztu, eutxi Jerak, Leirek bera, hor nik ustot bi pareta junda da itera eta ezin izan dau eraman, hor nik uste dut asko arriskatu da bela. Bita 6. Urdinek pelota aldatu dabe. Nik uste dut motelaua, ez dakit motelaua bizeata daben.
Badoa Jera sakera. Sake oso ona, Oianak ezin, eraman. 3-6. Hemen ikusten dabe sakea daukanak mina iten dabela, horre sakeakin tanto gehienak izan dira. Hemen karga pixua handia hartzen dago hemen 6-7 kuadren guruan, eta horre lan handia inbira pelota horrek eramateko, eta ikusten da pelota asko kostatzen ari zaiela. Eta gero be Jerak nik ustote sake hori ondo asmatu dela hor eskerpareta bilatzen. Badoa berriz Jera sakea. Leire sartu da laguntzera, eraman, Jerak dejada. Leire iritsi eta atzera. Alejandra bikain eutxi. Oiana. Bikain atzeratu. Alejandrak eutxi. Leire sartuko da. Bikain eskerpareta hori bilau. Alejandrak eutxi. Moztu Leirek. Alejandra ezin eraman. 7-3. Oso ongi hor Leire, ikusten da hemen eskerra sartzen danean min asko iten dela. Gerria ondo sartu behar dela, eta horre nik uste piloterak zailtasuna handiakin ari dela. Ez da frontoi ondo jarri behar za, frontoian, eta nik uste hor be zailtasunekin ari dela bikote gorria bai urdina. Badoa Leire sakea. Botain. Altura handiakin. 6-tik ezin eraman. Sake oso ona Leire eskuti, nik uste horre oso ondo aiala asmatzen Leire, altura handia bilatzen eta eskerpareta hori ondo bilatzen. Eta azkenan asko itxatxi da pelotari eskerpareta horretan, eta Alejandrak ezin izan dago eraman. 8-3, bikote gorria aurretik. Badoa berrio Leire sakera, korrikali txikian. Oso ongi altura biau. Alejandrak bikain erantzun. Leire moztu. Oiana sartuko da. Oso ongi atzatu. Alejandrak eutxi. Oianak eskerrez bikain zabaldu. Alejandrak ere bai. Eta tanto 4-8. Meritu aurra Alejandrai, oso ondo baztertu hau pelota eta asko itxatxi da eskerpareta horretan. Eta tanto bikaina Alejandran eskutik. Badoa Jera korrikali txikan sakeitea. Botain. Leire airez, bikain. Jerak eskerrez zabaldu. Leire moztu, bien tartea. Alejandrak bikain erantzun. Oianak atzera, gerria oso ongi sartuta. Alejandrak ongi erantzun. Oianak huts eginda. 5-8. Ikusten ari gara huts egitea asko. Partida zera da oraindik, partida asko falta da. Baina, bueno. Lau pilotariak ere maila handian ari dira. Ez da frontoi erreza jolasteko. Jera sakera. Sake oso ona, 7-tik Oianak bikain erantzun. Jerak bi pareta, Leire hor da. Oso ongi atzeratu. Alejandrak eskerrez bikain erantzun. Leire atzera. Oianak moztu, Jera eskerrez
Leirek dejada, Jerak ere dejada, Leire iritsi, Alejandrak altura bi hauez atzea, Oiana bikain. Jera sartuko laguntzea, Oianak eutxi, eskerpaetara, Alejandrak altura bi hauez eutxi, Leirek atzera, Oianak moztu, iesindakoa, Jerak erantzun, Leire atzera, Alejandrak endantzun, Zabalera, Jerak ezin. Tanto oso ona, lau pilotan eskutik, egia zan tanto polita erakutsu dute. Ikusten da Leire aurrean oso ondo ari dela, edo zer gauza egiten, Oiana atzian oso ongi ere bai, baina ikusten da Leire oso fresko dagoela aurrean, pelota danetara heltzen eta bikain mugitzen pelota, eta urdinak egia esan defentsan, baina bueno, oraindik parte asko gelditzen da, 9-5, gorriak aurretik, Leire sakea, Alejandrak zeiterritik bikain erantzun, Oiana sartuko da, jeitsi pilota, Jerak atzera, Oianak ere atzera, Alejandrak eskerrez eutxi, Leire atzera, eskerpaeta ongi bilatuz, Alejandrak eraman, Leirek atzera berriz, Alejandrak bikain erantzun, Oianak atzera, Leire sartuko jokoan, atzea, ikusten da gorriak ez dutela ezer jakin nahi aurrean Jerakin, dena atzea nahi dutela, eta hori egiten ari dira, Alejandrai kargatzen, eta Jera aldabenean sartzen ari da, Alejandrai laguntzeko, Jerak bikain jeitsi pelota, Oskozek bien tartea, Jerak eraman, Leirek moztu, Alejandrak eutxi, Oskozek atzea, Alejandrak bera. Bueno, 10 eta 5 tantoko aldea, egia esan bi kategoria oso ondo ari da, Oiana atzean pilotai ematen eta Leire aurrean aldabenean bukatzen, eta bueno, egia esan urdinak nik uste dute Alejandra ari da gehien bat horratzean karga handia edukitzen, bi kategoriak oso garbi dauka dena atzean nahi dutela, eta horre Alejandra kargatzen nahi dira, eta Jera horre kantxatik kanpo uzten, aldabenean sartzen, baina esan bikote gorri hauren lana oso ondo egiten ari da, bikote urdina ere ez da gaizkadri, baina nik uste dut horre Alejandra batez be atzean utxe egite asko ari dala egiten, ongi eskatetako atxeena, bere handia egiten du frontoian eta ondo torriko jako atxeen hau lau piletariei pixkat freskatzeko, ideiak hartzeko. Horra idea Jera eta Alejandra bien artean ideiak ematen, Leire eta Oiana ere bai. Altxatu dira lau piletariak. Maitek Alejandra eman dio pilota. Alejandrak Leire eman pilota. Eta badoa Leire sakera.
Sake oso ona, Zeiterritik Alejandrak bikain erantzun. Leirek atzera berriro. Alejandrak indarrez atzea, bostetik Oianak eutxi, jera sartuko Alejandrai laguntzea, moztu, bikain Leire, Alejandrak bikain moztu, Alejandra eskerrez, bikain erantzun, Leire moztu, jerak zabaldu, Leire hor da, moztu bikain Alejandra, altura bilauz, Oiana, atzera, Alejandra kantxarritik eskerrez, erantzun, Leirek zabalea, jerak zabalea, jerak zabaldu, ongi. Meritua jera itanto honetan, egia zan jera sartzen da bakoitzeko bakigu min handia egiten da bela, eta oin ikusi da, jera sartzen da bakoitzeko min handia egiten duela, eta hala izan da. Oso ondo mugitu pelota alde batetik bestea, eta tanto bikaina jean eskutik. Zeita 10, bigote urdinak pelota aldatu behar dutela, ez dakit biziagoa, motela hartuko duten. Ordu datan egia, bai jera bai Alejandra. Ematen dau pelota motela dela. Aber nola moldatzen den pelota honekin bi bikoteak. Badoa jera sakera, bota egin. Leire eskerrez airez, bikain. Jerak moztu, Leirek erantzun. Alejandrak atzera. Oianak zeitik, bikain. Jerak atzera berriro. Oianak eutxi. Alejandrak eskerrez ere bai. Atzera Leirek, Alejandrak eskerrez bikain, Leirek moztu, Alejandrak eutxi, Leirek dejada, jerak dejada, Leirek zabaldu, jera hor da, dejada, Oiana ere bai, Alejandrak atzera, Leirek eskerrez bikain, jera gatzera, eta tanto. 7-10, badazte poliki bikote urdina aurrera. Tanto ona eskaini dute lau pilotariak, tikitaka bizian aurrian. Eta tanto ona eta bikote urdinantzat izan da. 3 tantora daude. Badoa jera sakea berriro. Oianak eutxi. Alejandrak gora. Indarra handiakin eman dio eta gora jun zaio. Lanerdi eta heldudia Oiana eta Leire. Oain bigarren zatia falta zaie. 11-7. Ur pixkat eran, eta berrio kantxara, lau pilotariak. Leire sake da. Erditik Alejandrak eutxi. Oiana gainea etorri zaio. Jerak atzera. Bosterritik Oianak eutxi. Jerak moztu bien tartera. Oiana ies indakoa kanpora.
8-11, horro janai kanpoa junzaio gutxigatik, ies egindakoa izan da. Egia esan partidua aurra joala utxegite asko ari gala izaten, tanto politak bai, baina gehien bat utxegiteak ari gala izaten. Egia esan ez da fronto derreixa bezkolazteko. Jera berri osakea, Oianak gora. Behatzi eta 11, poliki-poliki atzetik aurrera egiten bikote urdina. Bi tantoa gaude. Jera sakera. Leire aire sartu da laguntzeko. Jerak bikain moztu. Leirek eutxi errez. Alejandrak zabaldu, kanpora. Amabita behatzi, izan duten mogan utxegita asko ari izaten. Batzutan ebai ikusten da bote arraro egiten direla. Bada berriro Leire sakea. Bikain altura bi hau. Alejandrak ezkerrez eutxi. Leirek atzera. Alejandrak eutxi. Oianak bikain ezkerratuz. Alejandrak bikain eutxi altura manez. Ongi Oiana. Eutxi Alejandrak. Oianak ezkerrez bikain eutxi. Jera sartuko da. Atzera. Jerak moztu bien tartea, Oianak eskatu eta eraman. Oianak ezkerrez eutxi. Jera ongi atzeratu, Oianak bikain eraman. Alejandrak eutxi. Ezkerrez ongi Alejandra. Oiana sartuko da, motz gelditu zaio, baina ongi moldatua. Jera ezkerrez, Leire atzera. Ikusten da bikote gorria dena atzea joala, ez duten nahi ezer jakin aurrean Jerakin. Ikusten da ere bai Alejandra nekatzen nahi dela. Leirek atzera berriro. Alejandrak eskubiz eutxi. Leirek altura bi hau Jerak moztu. Bikain Leire. Jera sartuko berriro, moztu. Bikain eraman. Alejandra sartu da, moztu. Ongi. Tanto gogorra izan da. Ea zan lau pilotariak oso ondo moldatu dela, hortik itaka bizian, eta hor meritu eman Alejandra ondo moztu dago horre azpitik, eta Leirek nik uste nekaren poderioz ere bai bera junzaiola. Ea zan partido gogorra izaten, 28 minutu doazte jokatzen. Bikote urdina urtrago bat eran amabita amar gorriak aurretik, ez da diferentzia handiko tartea, bi tantoa bakarri daude, eta oain Jera sakera. Bada Jera sakeitea. Sake oso ona ezker pareta bilatzen, Oianak errez eraman. Jerak atzera. Oianak bikain eutxi. Alejandra ezkerrez. Gora.
nik uste horra iala joaten partia, Alejandra atzetik nik uste asko iala faiatzen, hor altura asko bilatzen eta goa juten ari zaiola pelota gehienak. Ez dakit nik uste eskuma nik uste gaizke daukala Alejandra bai, gehienak eskerrak nahi da jokatzen. Kantxarrean bai eskerrez jartzen da. Igual hor jera gehiago sartu beharko zen laguntzea. Alejandra bikain eutxi dio. Hor sartuka iera. Oiana atento eta atzatu. Alejandra eskubiz eutxi. Oiana atzera. Alejandra eskubiz eraman. Leirek atzera. Alejandrak eutxi. Oianak eskerpaetari bilatuz. Alejandrak eraman. Leirek atzera berrio. Alejandra eutxi eskubiz. Eskerrakin sartuko Oiana. Jerak atzera. Oianak eutxi. Jera, moztu. Leirek bikain erantzun, eskerrakin. Jerak atzera. Bikain Oiana, altura bihau, Jera sartukoa laguntzea. Baina urrutu egizan jaizteko eta bera junzaio. Hamalau eta 10, egia esan bigote gorria euren lana oso txukuna idala egiten. Leire aurrian oso trebe, mugitzen ongi pilota eta defentsan ere bai bikain. Eta nik uste Oiana atzean ere bai oso ondaiala eusten. Bai eskubi bai eskerrakin bikain ari dela eta bueno, Jera hor aurretik saiatzen ari da eta Alejandra gehiago esan lan asko dauka hor atzean. Karga asko. Oso ongi Alejandrak eutxi. Leirek atzera. Alejandrak eutxi alturakin. Leirek moztu. Bikain Alejandra. Hor eukiko Leirek. Atzera. Zeitik Alejandrak bikain erantzun. Oianak atzera. Jera sartuko jokoan. Alejandrak ies egin dakoa. Leirek atzera. Alejandrak eraman, Jera sartuko da. Atzera. Oain aldatu india. Jerak zabalea, Leire hortxea. Moztu bien tartea. Alejandrak eraman. Oianak bikain zabaldu. Jera hemen da, bikain erantzun. Bikain Oianak atzea. Alejandrak eutxi. Eirek atzea. Alejandrak eraman. Ikusten da eskua minduta daukala eta hor indar guztiakin ematen diola. Jerak bien tartea. Oianak osongi moztutakoa. Alejandrak bikain eraman. Leire bien tartera. Jerak eutxi. Leire pixkat eskerratu inzaio. Jerak atzera. Oiana hor da. Bikain eraman. Alejandrak bien tartera. Leire moztu. Alejandrak eraman. Oianak eutxi eskerrez. Jera bien tartera. Osongi Oiana. Oiana hor da. Atzera. Jerak bikain erantzun. Leirek moztu atzera. Jera atzetik eutxi. Dena atzea, Leire atzea. Jerak eutxi sotamanos. Deja da. Hortxe da Jera, eraman. Leirek atzea. Hemen da Alejandra. Bikain eraman.
tanto ona ikusten nahi gara, lau pilotan eskutik. Alejandra ezindakoa. Eraman Leirek. Oianak bikain atzeratu. Alejandrak eutxi. Oianak bikain eskerrez, Jera sartuka laguntzea. Bien tartea moztu. Eraman Leirek eskerrez. Moztu Jerak. Oianak. Iesein dakoa. Tanto beharra ikusi dugu. Luzea izan da. Eta azkenean tanto urdin. 11-14. Eta ni uste eta txen hartuko dutela. Tanto gora izan da. Urdinek eskatu dako txen aldia. Oain partia gogortzen ari da, ikusten dugu ari gara, lau pilotariak maila handian. Hor ikusten ditugu lau pilotariak, Leire eta Oiana aholkuak ematen bien artean, animatzen. Jera eta Alejandra ere bai. Ikusten da bera handia egiten duela hemen barruan ere bai. Partia gogortzen ari da. Fisikoak bere eragin handia. Bigote gorria hor animatzen bat abestiai, bigote urdina ere bai. Oiana ja altxa da, Leirek eserita segitzen du. Bigote urdina Alejandra altxa da. Jerak azkenengo urtragoa hartzen. Altxa da eta ba. Lau pilotariak kantxan berriz. Oianak Jerari pasa pilota. Badoa Jera sakea. Arnasa hartu. Leire airez bikain, Jerak dejada zabalean. Leire bikain iritsi. Alejandrak eutxi. Oianak bikain atzatu. Alejandrak eman. Oianak keitsi pilota, Jera sartuko da. Bikain atzatu, eskarpatari bilatuz. Oiana bikain eskerrez. Jerak bikain jaitsi pilota. Leirek eutxi. Jerak moztu. Leirek eraman. Alejandra zabalea. Jerak Alejandra pixka gainea atorri zaio. Eta huts egin du 15 eta 11. Ni gustot hor Alejandrai azkeneko momentuan oso gainea atorri zaiola pilota. Eta ezin izan da eraman. Beste tanto bat bigote gorriantzat, 15 eta 11. Ez da alde handia, lau tantokoa. Badoa Leire berri osakea. Altura ongi bilatuz. Alejandra eskerrez bikain eraman. Leire aurretik moztu. Bikain eutxi Alejandrak. Oianak moztu. Jerak ezin. Meritu Oianai, bikain moztu bien tartea, velozia da asko mandio pelotai eta Jerak horrezin izan dau eutxi. 16 eta 11. Badijo azte poliki bikote
gorria aurrea. Leire berrio pelota eskuan. Badoa Leire sakeitea. Bota grain. Erdira sakea, Alejandrak eskubiekin bikain erantzun. Oianak eutxi. Jerak bien tartea. Oianak eraman. Alejandrak eutxi. Leirek atzeatu. Alejandrak indarrez bosteaino. Oianak bostetik bikain eskerreatu. Alejandrak eskerrez zabalea. Leirek bien tartea moztu. Eraman Alejandrak. Leirek moztu berriz. Alejandrak eutxi. Zabalera. Jerak bi pareta. Leire hortzen da eta moztu. Eta oso ongi moztutakoa. Ni gustote Leire aurrean oso freska ikusten danketatik. Egia zan pelotetara oso erreseltzen da. Bikain moztu dau hemen. Eskerpa eta hori bilau eta hor meritua Leirei. Eta nik gustote hor pelotari eramateko oso zaila zela. Abiadura handiak inzi joan. Eta beste tantoa bikote gorriantzat. 17-11. Leire sakea berrio, altura biau. Alejandrak eskubiz eutxi. Oianak ies eindako zabalea. Jerak eraman. Oianak eskerrez bikain. Jera sartuka laguntza. Oianak zabalea. Jerak eutxi. Moztu Oianak. Alejandra bikain eskubiz. Oianak bien tartea. Jerak bikain moztu. Oianak eutxi eskerrez. Jerak moztu. Eskoze eraman. Jerak zabalea. Leirek eraman eskerrez. Alejandrak atzeatu. Oianak zeitik bikain erantzun. Alejandrak bien tartea. Oianak eutxi. Oianak eskerrez bikain. Jerak dejada. Oianak hortxe da, atzeatu. Jerak eutxi. Leirek moztu. Alejandrak txapara. Oso tanto gora izan da tanto hau ere bai. Azan lau pilotareak tikitaka bizian. Eta nik uste bikote gorri hor mina idala egiten, horre pelota ondo aria mozten, eskerpa eta bilatzen, eta nik uste hor aldea ari diala markatzen. Hor bai Oiana bai Leire oso ondo eskerratzen ari dira pelota, bizi mugitzen, eta nik uste horre zailtasun handiakin ari diala bai Jera bai Alejandra. 18-11 bada bikote gorria. Baina partida oaindik ez da bukatu, 22 arte oaindik gorriei lau tanto falta zaie. Partida asko gelditzen da oaindik. Beste tantoa jokoan. Jerak eskerrez eraman. Leirek zabaldu, Alejandrak eraman. Eta Leirek boleaz bikain. Oso tanto polita, Leirek hor oso ondo mugitu pelota. Eta hor holan bota behar zan. Airez oso ongi sartu pelota hori eta ikusi hau Alejandra lurrean zegoela eta hortxe oso ongi asmatu dau. Eta txapa gainen izan da, ongi botatakoa eta beste tanto bat bikote gorriantzat. Leire berriz akera. Bikain erantzun, Alejandrak eskerrez. Txapara. 20-11 bada bikote gorri aurrea.
laugarren lau tanto sake ezin ditu Leirek, Jerak bat. Egia esan gaur Leire sakekin oso ondo dira asmatzen. Eta bada berrio Leire sakea. Bota egin. Oso ongi, eskerpatu arte Alejandrak bikain erantzun. Leirek bi pareta. Jera hor zegoen, Jerak beste bi pareta. Eta ona. Ona Jerakin daben bi pareta. Egarra hor bai asmatu dau Jerak bi pareta horrekin. Leire heldu da, baina txapara jun zaio. Eta tanto ona Jeran eskutik. 12-20, pelota aldaketa eta Jera sake da. Ikusten dugu euren pelota bikote urdinarena motelagoa dela. Aber zela moldatzen dian. Baina orainik partidua gelditzen da. Eta partida orainik hementxen ez da bukatu. Jera sakea. Leire bikain airez. Jera eskerrez bikain zabaldu. Leirek eraman. Jera hortxe da. Oianak bikain moztu. Alejandrak eraman. Leirek moztu. Alejandrak eutxi. Berriz moztu. Berriro Leirek bientartea moztu. Alejandrak eskerrez bikain. Oiana. Jera dejada. Oiana dejada. Jera eraman. Ai! Ona zen intentzia, baina bera guzai Oianai. Hor nik uste dut oso horrez ikusia bela jokalde iteko eta azkenean bera guzaiola. 13-20. Eta Jera berri sakea. Ia zan partio ona ikusten nahi gara, partio gogorra, tanto luzeak. Jera sakea, airez berriz Leirek eraman, Jera bi pareta, Leirek eskerrez bikain eraman, Alejandrak zabalea, Oianak bikain erantzun, berriz Oiana, atzera, Alejandrak eskubiz jeitsi, Leirek atzera, bikain Alejandra eskerrez, Leire sartuko da eta berriz atzeratu, Lauterritik Alejandra bikain eraman, Leirek ez du nahi jakin ezer aurrean, dena atzea nahi du, Oianak zabaleak, kanpoa. Beste galutako bat Oianantzat, 14-20, poliki bigote urdina atzetik aurra dator, gorrien utxegitekin. Jera sakera. Sake ona, Leire airez eraman. Jerak bikain moztu, Leirek eskerrakin eraman. Jerak atzera, bikain. 15-20, 5 tantora jarri da bikote urdina, eta ni uste bikote gorria gontxen atxen askatuko da bela. Eta hala da, atxen askatu ebe. Ikusi gabe bikote urdina poliki atzetik aurra tostela. Konfiantza gehiago nahi da Jera bai Alejandra. Bikote gorria indu da pixkatekin.
Hor ikusten dira bi bikoteak, atxeden hartzen, ura eraten, bere aholkuak ematen, bata bestei animatzen. Leire eta Oiana hor ikusten dira bata besteai animoak ematen, segi eta segi. Jera eta Alejandra ere bai, Jera zutik, Oiana ja zutitu da. Leire gexeita segitzen dau, Alejandra be hautxatu da. Leire be bai, eta lau pilotariak ja kantxan berrio, Maitek pilota Oianai pasa. Oianak Jerai pasa pilota, Jerak bote batzukin, eta badoa sake itera. Jera sakea, ezkerrera bikain, Oiana. Jerak moztu, Leirek eraman, Jerak atzea, Oianak bikain erantzun, Jerak dejada, ona! Eharra hola bota behar zan, txapa gainean, botatako dejada ikaragarri izan da. Eta bikote urdina poliki-poliki hurbiltzen ari da, lau tantotara jarri da, 36. Ikusten da konfiantzakin ari da bikote urdina. Gorriak duda gehiaukin. Eta badoa Jera sakea berri do. Pareta askorekin, Oianak txapara. Ies egindakoa. 17:20. Hemen ja urduritasunak nabaritzen dira. Jera oso konzentrauta, Alejandra hor animatzen. Leire eta Oiana bien artean animatzen ere bai. Hemen ez dago ezer erabakita. Jera berrio sakea. Jera sake ona, Oianak justu eraman. Jerak bi pareta. Eraman. Jera min hartu da, eskerranka horretan. Jerak dejada. Leirek eraman. Jerak dejada. Eta tanto. Ona. 18:20. Kontuz. Jerak min hartu du, belaun horretan, botanean. Atxen aldia eskatu gabe, bai. Belaun horretan min hartu dau. Ikusiko haber zer dan, espeoet ez izatea gauza hundirik eta bueltatza kantxara. Ematen dago bera horretan golpe bat edo hartu da bela Jerak. Koja joa. Baina, bueno, bakigu Jera oso gorra dela, pilotari fuertea dela, indartxoa eta nik uste dute oain izot pixka reflex eman da, azkar bueltatuko dela kantxa eta dena emango duela. Espero ez izatea ezer. Bigote gorria hor bata bestai bere aholkuak ematen. Leire Oiana animatzen. Biak oso seria. Oiana oso pentsakor, Leire ere bai. Partia asko gortu da.
30 jun dira eta hortik urdinak gora egin dute eta 31-tik 38ra hurbildu dira eta orain partida asko gogortuta eta dena jokoan oraindik. Bi kategoria lasai. Jera aldagletan. Alejandra bebai. Azten ezer jeraena eta kantxara bueltatzeko alegina egiten da ben. Bitartean Leire eta Oiana ez osteko pelotakada batzu joten ari dira. Gorputza bero mantentzeko. Badator Jera eta Alejandra kantxara. Ematen da Jera prest dagoela jokatzeko. Golpe txiki bat dugu zeban, baina baki Jera oso pelotari indartxo eta gorra dela, buru gogorra eta ikusten da. Lau pilotera berriro kantxan. Oianak Jerari pasa pilota. Bote txikakin Jerak. Eta badoa poliki-poliki. Jera sakea. Bikain eskerreratu, Oianak bikain eutxi. Jerak bien tartea moztu, Oianak ies indakoa. Jerak dejada. Leirek eraman. Jerak atzera. Leirek bikain eutxi gerria sartuta. Jerak moztu. Leirek eraman. Alejandrak atzeratu. Oianak bikain erantzun. Oianak bikain atzatu, bosterritik Alejandrak eutxi. Jerak Oianak zabaldu. Jerak moztu. Oianak eutxi. Jerak bien darta moztu. Leirek eraman. Alejandra altura emanez. Oianak bien tartera. Bikain Alejandra. Oianak eutxi. Oianak bikain eskatu eta eskerreratu. Alejandrak eraman. Oianak bikain atzeratu. Alejandra eskerrez jarriko da. Eraman. Leire atzeratu. Alejandrak eutxi. Leire atzea. Alejandrak eraman. Leire atzea, ez da benai ezer jakin aurrean. Alejandrak eraman. Oianai baztertu izaio. Jera sartuko da jokuan. Oiana hor da. Jera sartu bien tartea moztu. Oianak bikain eraman. Alejandrak eman. Oiana moztu. Jerak zabalean, Leire hor da. Bikain eraman. Alejandrak bien tartea moztu. Leirek atzea. Alejandrak altura denbora emanez. Leirek atzea. Jera sartuga jokoan. Atzeatu. Oianak eutxi. Jerak atzera. Oianak erdira. Jerak moztu. Oianak zabalea. Jera hor da, bikain eraman. Leirek atzeatu. Jerak moztu. Leirek eraman. Oiana hor da, ezin.
39, tanto bakarrera jarria bikote urdina eta zelako tantoa erakutsi guten lau pilotariak, tanto gogorra, nik uste dut atxena askatzekoa, oso tanto gogorra izan da lau pilotarientzat, eta bikote urdina tanto bakarrera jarri da, partida erabat aldatu da. Oain bikote urdina oso serio, bikote gorriare bai, baina bikote urdinak gehiago bai asmatzen. Eta Alejandra ikusten da atzetik be seguro ari dela, jera gehiago sartzen jokoan, eta gorriak duda gehiagokin. Eta hemen partia ez da bukatu. Oianak pelota eman jerari, jerak arnasa hartu, eta badijoa, bote txikiak erain, sake ona, Oianak bikain erantzun, jerak bien tartea moztu, Oianak ezkerrez eraman, jerak moztu, Leirek dejada, hogeina, ados jaun Andreo ados, bigote urdinak hogeina, eta bi bigoteak hogei galdu dira, eta partida bat aldatu da, jera gehiago baria jokoan sartzen, min gehiago egiten ari da, Oiana duda gehiagokin, Leire be jokoan sartu ezinik, eta hogeina. Bi tanto faltase bi bikotei. San Fermietako binakako final horretan egoteko. Oianak bikain erantzun. Jerak bien tarta moztu. Oianak atzatu. Alejandrak bikain eutxi. Oianak bikain moztu. Jerari bikaina adorzeo bizkat. Leire sartu jokoan, atzea, Alejandrak bikain erantzun altura manez, Oianak bien tartera, jerak atzea, Oianak lauterritik erantzun, jerak zabaldu, Leirek bizi moztu atzea, Alejandrak eutxi, Oianak ezkerrez ere bai, jerak atzea, jerak eskatu eta moztu, Leirek atzea, Alejandrak ezin. 21 eta 20. Behar zuten gorriak tanto hau pixka eta arnazguna hartzeko, eta lortu dute, eta tanto bakarra dute final horretan egoteko, Uztaiak 10ko final horretan egoteko. Partia gogorra izaten, ordu batea iritsi behar dira. Azkeneko sakea lehen eskutik. Txaloak, badoa Leire sakea. Sake bikaina. Alejandrak bikain erantzun zeitik. Leirek atzea, hemen inork ez da nahi arriesgatu. Alejandrak eraman. Leirek atzea. Alejandrak eraman.
Oianak atzatu bikain, altura emanez, Alejandrak eutxi, Oianak bikain atzatu, Alejandrak eraman, Leire gatzea, Alejandrak eraman, hemen inorrek ez da nahi aurrean ezer jakin, jera sartuko laguntzera, bikain, Leirek atzea, jerak denbora emanez, Oianak atzea, jerak bikain atzeatu, Oianak ere bai, Alejandrak eskerrez zabaldu, Leirek bien tartea, jera sartuko da, bikain atzeratu, Oianak osongi altura emanez, Alejandrak eraman, Leirek atzea, Alejandrak eraman, Oianak jeitsi, jerak eraman, Leirek atzea. Alejandrak bien tartea moztu, Oianak eraman, jerak ere bai, Leirek bien tartea moztu, jerak bikain atzeratu, Oianak gerria sartuta ongi eutxio, jerak moztu, Oianak ere bai, Alejandrak eskerrez ongi, Leirek bien tartea, jerak moztu, Oianak bikain eskerrez, hemen inorrek ez da nahi arriesgatu, tentsioaren abari da, kantxan, Leirek atzea, Alejandra hor da, eta ezin. 22-20, partio oso gorra izan da, hasieran igual utxegite asko, baina gero partia asko gortu da, eta izugarrizko partia eskaini dute, ordu batekoa, eta merituz Oiana eta Leire egongo dira final horretan, eta zorionak eman Leire eta Oianai, eta animo Alejandra eta Ierai. Partio oso horra izan da hasieratik, asko gortu da, eta lau pilotariak maila osonean ibili dira. Ezen fronto jarresa jolazteko, nik uste dute hasian igual asko kostatu zaiela, baina gero hobeto moldatu diela, eta partio oso nazkaini dute, jendeak nik uste dut disfruta egin da bela, eta zorionak eman lau pilotariei emandako mailagatik. Oain pixka eta arnaza utziko dugu hartzen, eta laster bueltatuko gara entrevistetara. Esan dugu moduan, 22-20 bukatua partida, ordu bat teko iraupena izan du. Partida zean utxegite asko ondia, gero gehiago ondia sartu da partidan, gero bigote gorria igual bigarren partidan igual gehiago hobeto ibilia, gero urdinak atzetik aurreako pausa eman debe, hor egon dira, baina bukaran Leire eta Oianak eutxiz garaipena eta finaleako txartela eskuratu dute, eta uztaiak 10 final horretan, binakako final horretan egongo dira zain, eta ikusi beharko dute zeinen kontra, bihar
guztiak, zoriona lehenengo eta behin. Nik uste dute bi zati izan diela. Hasieran zuek igual asko oso beto hasi zarete, zu Leire aurrean oso errez, pelota oso ongi mugitzen eta zuoian atzetik oso segura, eta gero bigarren zatian nik uste dut hor urdinak aurrerago pauso bat eman dutela, jera aurrean gehiago sartzen eta Alejandra atzean seguru, baina zela ikusi oso partida. Bai, lehenbiziko zatien hasi gara esan ongi, faiatu gabe eta hola, baina bigarren zatien beraiek ere hasi dire guri mugitzen gehiago, eta gu ere faiatu gehiago esan. Bai, hori da, Leire, zu aurretik lehenengo zatean batez be hor txispak inibili izan, pelota oso ondo mugitzen eta zure lana oso txuku ninez, eta hoian zu atzetik oso sendo ikusi dutzu, bai eskubi bai esker, nik uste dute partio osona jokatu osola biak, eta merezita final horretan egongo zate, uztaiak 10ean, zake zorionak, eta oin final horren zain, aber zeinen kontra, zake zorionak. Neskak ez da izan posible, saiatu zarete, asean ikustu gehien bat horre bigote gorria batez oso ondo sartu dela partiduan, baina nik uste bigarren zatean zuek gehiago asmatu ezuela, zela ikusi ezue partia. Nik uste guri kosta zaiula aurrerako zaten jartzea ez, pilotaleku zaie, asko etortzen zen gainea, bote arroa itentzun. Hasieran, asko pasatzen zitean, dena aleri botatzen zioan, eta kosta zaiu partidun sartzea ez, bigarrenen, ja nahiko galduta ginunen pelota aldatuta, behintzat, santen nion aleri ez, bat gehiago jokatu eta gure eman da joaten behintzat, giro oso polite dau, Segovian gaude, gutxinez ginun guzti hori eman barra zeon, eta behintzat pixkat bukaeran larritu ditu ez, aurkarik. Alejandra, de tu parte yo creo que has jugado buen partido tú también. Al principio igual te ha costado un poco, pero luego la segunda parte te he visto más cómoda con la zurda. Luego también no sé si esa mano derecha tenías un poco tocada, pero en general habéis hecho un buen partido. ¿Y qué sensaciones tienes? Pues a ver, la verdad que mi compañera ha estado increíble, increíble. Yo la verdad pues que no he tenido buen partido, no he jugado bien, me ha costado entrar mucho, luego no he estado al 100%, pero he tenido un apoyo adelante brutal. No ha sido el día, pues será el siguiente, espero. Baioia neska, haindik segitzen duzue horre kantxan, azkenean biharko partida ikusi beharko da, baina hor segitzen duzue bizik, hain deskantxatu eta hartu indar horrek. Bai, da ez, gutxinez baginekin hau sari handia zen iraziezke final hori zeolako jokoa, baina beste aukera batzuk badaude biden eta bik aprobetxatzen saiatu beharko. Animo neskak eta oain rekuperatu. Bale, eskerrik asko bai. Bukatua Segoviatik, egia zan izugarrizkoan 20 onda hemen, jende pila bat animatua kantxara, eta izugarrizko partida eskaini dute lau pilotariak. Esan goneban lehenengo zatean ikustu bikote gorria oso sendo hasiala, eta bikote urdina pixkat horre dudaskokin, eta gero partida aldatu indala, bi zati desberdin eukia bela, baina nik uste partio oso eskaini dutela, zorionak eman Leire eta Oianai, final horretan egongo dialako Uztaiak 10ean, baina honek segi duten dau, bihar eulaten izango gara atzaldean, 6:00 gutxitan, hor Andrea Aldaregia eta Maite Ruidelarramendi eukiko, gorriz eta urdinez Marta Gomez eta Amaia Arrastia, 6:00 gutxitan hasiko da, animatzen zaituegu eulatera denoi, eta bestela YouTubeetik ikusteko, eta Segoviatik agur eta ondo izan.